zidan egin neri diruan kargia. Harriturikan gelditzen ziran bidean jende guztia. Diru gutxikin ikasi ditut Amerikako berria. Trena de balde banuen baina manejau behar zan jateko. Esaten nuen dirurik ezten fondarik pagatutzeko. Zerengo dugu entzuten nuen eta mahaian jartzeko. Janda ondoren soinu pixka bat gitarrarekin jotzeko. Maiatzeko ilan 24an sartu ginen baporean. Jende kuadrilla galanta zegon Urdeoseko muellean. Denako juka ta eskuak joka segitzeko humorean. Familiako batzuk bezala martxatu ginen bidean. Bapore bana sublebatu zan uniturikan jendia. Kapitanari esan zioten haiket zirala txerria. Ondramendean pagau zutela ta eiteko janobia. Beste laurera joango zirala hango katxarro guzia. Handik aurrera etzan izan du kexari jende tartea. Soinua jota guziak dantza kapitanaren aurrean. Ariren onbait askoi bezala gustatzen zaio bromean. Nere ustetan kapitan hori izan behar da noblea. Lenaizkide asko gero gehiago bazan neure inguruan. Lanok botatik edan behar dugu ezapurau gure onduan. Jende hoberik ez da posible argitutzea munduan. Soinua jotzen atera ginen Buenos Airesko portuan. Bertso